19 segundoko atzerapenarekin San Pedro. Lan erditan 10:18 Castro eta Hondarribirentzat, 10:23 Oriorentzat, 10 minutu eta 33 segundo Urdaibirentzat. San Pedro behin-behineko sailkapenean 6. zarautzen atzetik estropada erdia. Eta oso polita hor Hondarribik eginiko alegin hori olatu aprobetxatuz. Orain Brankas Castro aurretik da berriro, baina Hondarribiarrak lanerako dira eta Oriotarrak ere bai baserri. Bai, jepesan mugimentua dira, pixka bat baga olatu hoien mugimentua, horre bigarren ziabogorretan sartu aurretik usten zen Castro diferentzi pixka batekin zegoela, Hondarribia zuluan zegolakon. Baina gailurrara olatu gainea igoenian Hondarribiak pareatu egin dira, bateratu, eta esan ziabogatik Castro baino lehenago atera diela, ez? Eta hori jore lehenengo kale horretatik, ia ontzila gurutzatuta zegoen hortan baga bat etorri da, eta Irakoitz Etxeberriari lagundu egin dio ziaboga hori ematen, eta oso ondo atera die lehenengo kaletik hori jokoak ere. Orain ikusi beharko dena da, ea Castro, 3. luze honetan Brankaz, bere indar hori bere bati horiek plazaratzeko moduan den, momentuz eusten ari da Hondarribia, eta hori ere bai. 3 segundotan daude 3 ontziak, San Pedro 21 batera oso urruti. San Pedro gaur bere mailatik behera, eta pare-parean ditugu biak, eta epaila ere hortxe zartuta tartean. Castro, Hondarribi, Castro estropadaren buruan, hori 3 segundora. Bai, amurrez du emana inorke, eta aldameneko kaletan direnez, eta oaindik eta gehiago urbilduz, horre uretako epaileak erne ibili beharko du, ez? Eta denbora ia berdina markatuz, horre inork ez du amurre emanai, ni uste dute Hondarribikoak ikusten dutelakoz, aukera ondile izan dezaketela, oso lan polita egiteko gaur, ez? Hemen gakoa dago, maniobraitik nola irtetzen diren, zenbateko errentarekin irtetzen den aurretik datorrena, gero poparian erabakiko da, normalean behintzat hemen estropada, Castrok 2 segundo Hondarribiri, 4-5 hori. 22 segundora San Pedro. Hemen datoze Oriotarrak, besteak 3. eta 4. kaletik lanean dira burrukan, eta Oriotarrak San Pedro atzean dela, beraien estropada egitera, ez da baserri? Bigarren kaletikan trabik ez du egiten inolaz ere San Pedrok, eta hor lehia 3. eta 4. borroka horretan dago, eta hori jore, lehenengo... ¡Cacho malo, Joseba! ¡Ahora! ¡Fácil! Komunikazio hor barrua, Joseba, Jurgi ere hitz egiten, Iker Jimeno noski patroiare bai, 6 segundo Castro Hondarribiri, 7 hori, San Pedro 28ra, tarteka ikusten duzu gure katamaranak kolpe hartzen duenean, olatu kolpea, batzutan gora egiten duela hor gure kamarak, baina lan handia egiten lankide guztiak, bai itxasoan eta baita zeru aldetik ere hor helikopteroan, eta Castro 6 segunduko abantailarekin, Hondarribi eta hori oso parekaturik. Baserri, Castro poliki badoa. Bere aukera luze hau da, momentu hau da, eta horre ezin hori aprobetxatu inberko du. Nik uste dute kanpoko informazioa, baino barrutik ikusten dena obio dela, ez? Aldameneko kaletan Hondarribia onduan daukate, eta arraunlaria beak ikustea ontzi pare bat aurretik dijo, ez dela nik uste dute ez da beste informazio hori behar, ez? Begiak berak erakusten dute, eta 3. luze honetan hemen pixka bat errematea ez balin bada ere diferentzi haue mantendu nahiko dute Hondarribiarekiko, ez? Baliza hurbil dute 200 metro besterik ez maniobra egiteko, eta urruti utzi dituzte bai Hondarribi eta baita Orio ere. 7 segundo. ¡Eso es! ¡Fácil de atrás! Zautiarekin ari dira, alare ikusten da, urkolpeak nola astintzen duten horre La Marineraren Branka baserri. Ikusten da, saltotxo batzu nola egiten dien, eta beratu horretan aparra eskerrezko olatua nola puskatzen den, ez, ontzian saltoa. 9 segundo, 3 traineru.
Hemen poliki ja beren indarrak eta nik uste dute bestea baino gehixio deneko puntu hori erakusten ari direla laugarren kaletik Castrokoak ez. 16-0-6. Pentsa, Urdaibaik 16 eta 30 markatu du. Hori Egurra Castro. 8 segundora Hondarribi, 10 segundora Orillo. Eta 3 hauek izango ditugu gaurko estropadan lehen 3 tokitan. Castro, Hondarribi, Orillo. Ikusiko dugu gero azken posto horietan aldaketa den ala ez. Orain hurbiltzen San Pedro. Iar etxean arituko da San Pedro, hori beti dago, kirolariaren buruan, etxean, zalen aurrean, gaur espada, biharko, indar batzuk gordeko ditugu, eta horregaitik gaurko atzerapen ikaragarri hau. San Pedroren denbora, 16 eta 42 tiranen atzetik, hirugarren ziaboga honetan San Pedro, ez da hori normala. Eta Erne, Hondarribi hortxe da, 2 segundora. Castrok 2 segundo Hondarribiri. Estropada hortxe dago baserri. 9 segundoko errentarekin izan ditugu. Eta Hondarribiarrak ez daude amore emateko jodute, seguru hor. Saiatu dira, Orio ere urbildu da 4 segundora. Eta ez dakit Poparian Castro nahi bezain fin dabilen ala ez baserri, ez dirudi. Ez ikusi da horre, bigarren luze horretan ere leia estuan ibili dira Hondarribiarekin, eta Hondarribiak eutzi egin dio, eta ikusten da kanporakoan brankasko luze horietan indarra eta horre ies egitea lortzen dula Castro, baina barrurako 2 luzetan Hondarribi hurbildu egiten zaie, eta orengo honetan hori gertatzen da, denbora guzian Castro aurretik, baina horre Hondarribia pixka bat goman lana hori eginez, atzean geratu, parea etorri, eta estropada, nik uste dute zalegoantzat izugarri polita da. Oso polita. Oso polita. Poparian bixi Hondarribia, hori ere txukun, 5 segundora orain. Pentsa zazuen, maniobra garaian Castro hori 10ko diferentzia sartu diola. Horren erdia jandio jadanik Orio Castro hori, Eta datozen estropadetarako ere honek ematen digu beste dato bat, baserri. Itxaso zabaleko norgeagokei begira. Castro, hori orain 2 segundora Erne, Hondarribi Laura. Hori isilik bakarrean bere estropada egiten. Castro, bigarren hori orain. Hondarribi bostera. Ez dago erabakita eta gutxilloik ez, ikusten da atzea aurrea handia. Segundo bat, baserri! Castro eta Orio parean orain! Castro eta Orio parean orain! Jaun Andreok, hau gora bera handia! Hondarribi 3 segundora! Hor dira Irakoitz Etxeberriaren mutila! Esan digu Irakoitzek, ongi ari gara! Halako batean izango da gure eguna! Eta hortxe da Orio! Estropadaren buruan orain! Castro bigarren, orain barne lineatik lankidek esan didate, maniobra garaian arraun txikia galdu dutela Castrokoek agian, baina tira, orain aurrek ez du zer ikusirik, orain luze honetan errenta handiarekin abiatu da Castro eta hala eta guztiz ere hortxe dira, 2 segundu besterik ez hori, postera Hondarribia, 33 San Pedro, estropada handiari gara ikusten baserri. Oso polita ez, eta ikusten daba hori, ni uste dute segundoen dantza hori dela pixka bat itxasoan dantza, bagak eta olatutxoak, batzuk zuloan, beste batzuk gailurrian, eta horregatik segundu horien atze aurrea, ez? Hori ikusten da erruz izugarri rekuperatu dela lehenengo kale horretatik, bere estropada eginez esan dugu lehenago, Castro eta Hondarribiko borroka horretatik kanpo baino lehiakor eta txandan barruan, ez? Hau estropada! Castro eusten! Hori jo 2 segundora! Hondarribi 8 da orain! Castro eusten, 2 segundo! Emozioz beteriko, amaiera! Bata gainera 0 kaletik, bat kaletik dator Orillo, eta bestetik Castro! Segundo bat, parean orain! Jaun Andreo, hau emozioa! Bikain Orio, segundo bat! Orio segundo bateko errentarekin! Orillo! 2 segundo Orillo Castrori!
Orio, hor da Orio, bandera Oriorentzat, bigarren Castro, hirugarren orain Hondarribia, ikaragarria jaun Andreok estropada, ikaragarria, hori emozioa, hori poza Oriotarrena, denboraldiko lehen garaipen handia dute eta sufrimentu askoren ostean lorturikoa Baserri. Bai, nik uste dute hemen poza... dator San Pedro ere. Nik uste dute poza Oriokoak eta zalego guziak ere bai, ez? Estropada izugarria ikusi ditugu zegora berak eta oraintxe San Pedro sartzea, ez? Ja San Pedro